Kaiku, barkatu, bigarren kaletik Deustu eta hirugarren kaletik Leartibai hasi hurbiltzen balitzetara. Emakumie leheneko txandia eta bakarra behazitako Bizkaiko txapelketa hau eta lehenetan du modura leheneko kaletik Kaiku daukagu, bigarren kaletik Deustu, hirugarren kaletik Leartibai. Leheneko kaleko Kaiku eta traineru liga sortu barri zen, emakumien traineru elkarteko ligan, bosgarren postua dauko, 5 puntu bat, Euskotren ligara ezira zailkatu eta euron entrenatzailea Lucho dabe eta patroia Iraire Ruiz. Bigarren kaletik Doian Deustu, Bizkaite liga horretan, bigarren postuan dago 8 puntu bat, honet Euskotren ligara ezira zailkatu, entrenatzailea Fernando Peperet dabe eta euron patroia Aiala Uribelarrea, hainbat urtean Ibaikan Ibilizako patroia dabe. Eta hirugarren kaletik etxeko neskak, Leartibaiko neskak, Ondarru eta Lekitxoko neskak osatutako trainerua eta traineru ligan 7. postuan dago 3 puntu bat eta honet Euskotren ligara ez dabe lortu zailkatzia. Euron entrenatzailea aurtenguan Fernando Zugasti akordakua dabe, hainbat urtetan Elantxo Benarramentzakua eta patroilanetan Naia Aboitik dago.
emakumezko txandia gemon da lehenengo ziabogia, lehenengo eta azkana. Eta lehenengo kaletik kaiku gintzau, bost, 34ko denporia. Bigarren kaletik deustu bost, 42. Eta hirugarren kaletik Lehartigaik 6-0-8. Beraz ba, lehenengo kale hortzetik goian kaiku, 5 minutu eta 34ko segunduko denporiagaz, estropada buruan doia. Tenemos los tiempos de la única ciaboga de esta categoría femenina. Por la calle 1 Kaiku 5.34, por la calle 2 Deustu 5.42 y por la calle 3 Lehartibay 6.08. Por lo tanto, y con este tiempo de 5.34 por la calle 1, Kaiku está encabezando la tanda. Esan bebai, iezua izan zala emakumietan lehenengo bilarrozpatu zan Bizkaiko txapelketi trainerutan, eta gaur emoten dau bigarren postuan datorren Deustu izan zan inez 2008an garagia, baina zeu Ferrandizepa pasaten azkan txampo honetan, emoten dau hartzenguan zestago neska genuen dela ikurrin etxerat.
azkaneko hogei paladetan eta eira begitzen emoten da datorela kaiko horretik, gautxo batzun ganian eta txalo handi bat neskari, ahantzen bugara izten eta lehenengo aldiz Bizkaiko txapelu nengo dira kaikuko neskak. Ja, kaikutzako eta bigarren posturako iez, garaile zubertatuta txaldia lehuztuko neskak artekoa bigarren posturrela zoforma dira. Txalo bat egotzako be. Egin mugara egiten, txalo bali bat egotzako be. Igez mehuretan egin izan, igez egin baliz, eta hauten behar daukaguz. Ondarru, legitxo eta egaitxobeko neska zuzatutako trainigua. Txalo handi bat azkaitza pasartu da euretzako. Honentzako beraz, kaikuko neskak Bizkaiko txapeldun. Eta gogoratu bebai, sari banaketia, estropada guztiak amaitzutakuan, lekitzeko plazako kioskuan engo dugula. Bai veterano, bai neska eta bai seniorrentzako. Tenemos los tiempos finales de la regata femenina. Por la calle 1 Kaiku 12.03.70, por la calle 2 Deustu 12.22.96 y por la calle 3 Lea Archibay 13.32.51. Por lo tanto, con ese tiempo de 12.03.70, campeón de Vizcaya del 2018 en categoría femenina, Kaiku.